Bertxon parlamentuan hainbeste malizi, favoritoa gaur ere datozela bizi, naizta boto kontutan zuek irabazi, txapela eskuratzeko ze aukera gutxi. Boterea izan da zuen bizioa, baina gaur bugaraile ez da fikzioa. Peperekin egingo deu koalizioa, txapela lortzea da gure misioa. Pam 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 pam. Aiene Juan Josio Jan guren gaixoa, galdu duzu ajurianeko etxetxoa. Tala Rosak hartu duen ez impultxoa, guretzat da ziur martxoan bertxoa. Piri piri bi piri. Sozia eta gustora gatoz kantari, gure eskutan dago jadanik Euskadi. Sozia eta gustora gatoz kantari, ari, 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 gaur gulen dakari. Pepeko gazteriak aze antzerkia, hauek bertso kantatzen dela utopia, beraien herria da ziur Legazpia. Koalizioa da gauza egokia. PNV-ko taldea, ze talde ustela, uste dute sozietak ergela garela, baina norren gainatu nahi duzue horrela, atera zazue ja elako txartela. Pa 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 pa. Elako talde tramposo hau batetik, eta pepeko inutil hauek bestetik. Agian honena da bestea bakarrik, irabazteko ez dugu inoren behar. Sozia eta gustora gatoz kantari, gure eskutan dago jadanik Euskadi. Sozia eta gustora gatoz kantari, ari, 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 gaur gulendakari.